Eskatzeko hori ba hirugarren adineko mendekotasunaren lehenengo hitzarmen publikoa. Ba hori, jarraitzen dugu berdin, patronalak ez du ezer egin nahi, Nafarroako gobernuaren joera lotxagarria da eta bakarrik eskatzen duguna da, pues hori, gure soldata duinak izatea eta gure baldintzak baita ere duinak izatea. Gaur arratsaldean Carlos hirugarrenean elkartuko gara estan batekin, ba hori, sinadurak jasotzeko eta Nafarroako gobernuari erakusteko ba herri osoa gurekin dagoela eta hori babesa daukagula beraiekin. Gero baita ere maiatzaren 14ean izango dugu beste greba eguna eta bueno ba eskatzen duguna da guztiok etortzea eta presioa egiteko eta pues hori hitzarmen on bat lortzeko presioa egitea. Este convenio lo vamos a ganar. Así, así. Ni un paso atrás.